Ametxen garrantzia. Ein batean dute honen guztiaren errua. Nola mina infekzioaren zantzua izaten den ala amez gaiztoak beldurrarenak. Beldurrak nengoen, hemen eure dependentziaren logarrian atxikitzeko. Ametzek aurrelana egin zuten burubide harimen ez egiten laguntzeko. Ez nuen gura hemenen asmoetan artetu, baina aldibenean nire gurarietara gehiago bil txedin espero nuen arengandik. Luma edo lurba aluta izango goz, ezari ezarian hartzintzarra izaten hasi nintzen. Horra hor, nahi eta zinaren ironia bat. Ametzen bakia bat, aurdun aldia. Aurdun nago, pozarren emeren atzetik noa kalean. Bera pauso bat, batzuk aurrerago. Nire ametxetan, maite ditudan gizonak aurretik doaz beti. Norbait hurbildu zaigo, zaigu, zorionak emateko, Heme giratu egin da eta zorbaldako eratuta da dio. Ez da nirea. Ezan nahi bi eman nizkion ametsari. Bata gure artekoa errotu zioa lanian, nigan, baina emek askunde hartatik atgeratu nahi zuela. Bestea, hemenen arazoak neurriz araindi neuregan atzen ari nintzela. Bazituen zama batzuk nirekin konpartetzen zituenak. Iraganieko kontu batzuk beti zahar berrituak, denok izaten ditugun lorkateak. Kontatu nionean, zumatu zuen tiratutako niola ametsitzura zelebrari kantoiren batetik. Berak nola hartzen zuen esan arasteagatik. Banuen aulesia hori. Heme hitze zinguratzeko afizioa neure gustuko esakuneren baten bila. Errezeloak zazatzen ninduen. Batzuetan ospeldu egiten zitzaielako begirada nirekin zegoenean. Ezaten ez dituen berbentzelatan egoten nintzen. Eta horrek uzkur jartzen ninduen bio.